Ongetorri hon Andreok, Maketa irratiko saio berri batera! Gaur publiko itxerorekin. Gaurkoan ez gauz bakarrik berriz ere. Gaur dekogulako gonbidatu bat eta... Egin marrun. Maketo nahi asko zobe, Gero jendeak esan sinetxiko benetan publiko ganu, Benetakoa. Bai, hauek ez diak Paid actors, hori da, edo telesaietan entzuten denean hor risas elata eta horrelakoak esaten ja. Hau benetan. Bueno, gaurkoan gonbidatu gisa dekogu gurekin batera Maie Quintana! Marmanesk. Azkenean lortu dugu maketo hau aurre irtetea. Joe, baietz. Daramagu, ez dakit, Urte bat, baino gehiago. No, bai. Urte bat, egun hontan, ezin dut egun hontan. Ja, egia da, oza, gure guteia kuadratxa, misión imposible. Bueno, azkenean lortu dugu. Kuadratu gaituzten. Bai, hori da. Egia da, eta, oza, gainera, manera super random batean, oza, gauz, Nafarroan, Galduak. galduta mendian, Bai, gainera galdu. baina literalki una kobertura barik. Osa, detox. Eta hemen batu gara, así que bueno. Barebakin, no? Barebakin, hori da, orain txertan gauz barebakin egiten. Mendian, 20 lagun. Duela, izan zen duela, ia bederatzi jabete ezagutu ginela Bai, Despersonalizatu esaten dena, ez? Desvirtualizatu. Instagrametik eta Twitterretik kanpo. Gainera esan zen, oso random gauden Durangoko azokan, gauden saio bat prestatzen eta de repente hurbiltzen da. Makete errotikoak zari. Eta gu, bai naiz, da hori, hombre, bai. Zalzeko oso fuerte. Oso casual bezala izan. Bai, izan casual. Osa, jakin izan banu bertan egongo zinera, antolatuko genuke, osa, bertan podcasten bat, edo horako zer, baina bueno. Oso lanpetuan egon bertan. Ja, justo klak. Korrika. Baina, bueno, be pizkat kokatzeko gure ikuslei aurkeztu zure buruan, nor zaren batez ere sare sozialetan be edo zure bizitza personalean, nahi duzu? Aneuza lozo zuek definitu, nik esaten dut naizela iritziologoa. Iritziologoa. Bai, usetara termino bat erabili behar dugula gehiago, zeda emate iritzia edo zen gairi buruz, nahiz eta idearik ez euki, bakarrik ez zaiteke vibesetan oinarritua edo ez. Baina Twitterren, TikToken ere bideoak egiten ditut gogoa dudanean, eta Instagramen ere banago, orduan, bueno, bai, pixkat, hola. Bueno, TikTok pila bat egiten dituzu. Ez hainbeste, Gu baino gehiago. Hori seguro. Baina, jendek egiten dituak genaztan hiru, nik etot astean behin gehienez. Guk hilabetean. Bi hilabatero hori da, Zuetakerako VIP. Ugar exclusive. Exclusive, premium. Anti-algoritmo. Hori, Claro. slow internet. Baina, batzuetan funtzionatzen dugu algoritmo, ez dugu Osa, bai. Bueno, ezin gara kesatu. Vale. Gaur izan daiteke, izango dala gure lehenengo Manes irratia, ez da? Baina ez da bakari superoan, uste. Dena gara manesak uste dut. Osa, bai. Bueno. Claro, irratik da parte ez da... Ez dago ziurutarrik. Ez zaigu dirten broma. Bueno, esango dugu Manes irratia dala, ja, pizkat estetika ematiko. Bai, ez? Bai, hori Hau abaita. nahiko manes irratia, txapelarekin. Da nik ez nuen ezagutzen kontzeptu hori esan da, Osa, landerak esan zidan, joan zinenan zuberora, esan zizu. Zageti? Ta... Bai. Bai, bagara. Hola da. Ta, kriston ilusia egiten ziren. Oh my god. Oh my god. Beti, nik nire ustemei euskera hitz egiten dit. En fin. Zorionak. Bueno, ez dakit gutxo gara bera, bueno, ez dakit ezagutzen bazenuen
lehenagotik maketo irratia. Osa, guk, eske, duela asko hitz egin genuenez, Bai. baina, izan zen agian pizkat arrara zuretzat rollo, kaizo, maketo irratikoak gara... Ez banekien hor zinetela. Ez dakit nola esan, ez dakit nola topatu zinduztean, baina agertu zaian behin tipo maketo irratia. Edo Twitterren, edo... Es que ya kultura popularra. Edo Instagramen edo, osea, nik ordu asko pasatu interneten, orduan momentu baten edo beste topatuko maketo irratia, eta horrela eukin non zuen berri egia esan. Zure berri izan genuen, Andrea etorri zenean saio batera komentatu zigula, bai, mai dagoela tal, elkarrizketatu behar duzue, baina hor garatu zen en plan, ez genekien nor zinen exactamente, eta gero investigatu ostean esan zen, joan bar gara, egun batean, berarekin saio bat grabatxera, eta bueno, bazkenean lortu dinda. Musu bat Andreari, hola zuek. Hola zuek! Super maja, duela pilo bat ezuko aldera. Ez que, aurtengo azten nagusian ez gara ez talkartu. Ja da. Nik ikusi indut, txupinazo nik ikusi indut. Ez que ni txupinazo nintzen egon. Triste, baina. Triste. Ez que segon, txupinazo denean txosnak itxita dauz. Eta, baina... bueno, bai gara, ikusi. Norbait egon behar da kanpoan jendeak ez egiteko. Claro, zaintza. Zaintza, baina esarri eta plastikozko hauetan, pues... Andrea segurata. Zerbait hartzen, bai, segurata zan. Segurata. Kaskabarriko segurata, literal, oza... Ez que, krakeko pizzak, da, jote batzatera nagusira, hori jan behar da. Etxoeko temen. Toma! Ja! Ez dugu esan zu klakin parte zara. Bai. Zu klak zara. Ez naiz klak. Klak jende asko egon, gara, eta badaude hori. Zer bat zarete klaken? Ez dakit. Ez dakit, orain txaran ez dakit. Zarete pilo bat, error, una locura. Ez gara pila bat. Dago, ekide aldaketak egon dira eta hola. Da como turnoka. Bai, baina... Hasi aldatzen. Bai. Baina ez dakitzen bat gauen orain egia esan. Eza, grabatzen... Hori Andrea grakio beto. Donostin grabatzen zenuten dana, ez da? Tabakalera. Tabakalera, ostras, nivela. Guk ez dugu privilegio hori. Du Bilberroken. Guk ezin dugu eman pagita publika... Bueno, egia esan duzin gara kesatu, eza Bilberroken ondo gon gara. Orain arte. Bueno, ba... Orain arte gutxi. Orain arte. Aburto, segido Orain famatu egin delako Bilberrok ez dakigu zergatik eta hasi behar izan gara bilatzen leku desberdinak grabatzeko. Ze gentrifikatu egin dute ala? Bai. Grabatu behar izan dugu Elisa batean. Hau. Itxoi, izen ezin zen izan. Bueno, parrokia batean. Bueno. Josu gero postu. Grabat, non gehiago, bueno, nire etxean, nire sukaldean, nire gelan. Osa, atera barri izan genuen nire logeratiko oea. Sartzeko gonbidatu guztiak, osa, zeu... Wow! Bederatzi metro karratutan 7 pertsona sartuta hor. Grabatzen osa, ingenero bat behar zan hori egiteko ez da. Bai. Matematikari bat. Hori da. Horai, matematikari biltxarren parte hartzen duen. Berpiztuko duzu. Sartu naute revulsibo modun. Normal. Hori gestionatu behar dugu, en plan, maketo bat horren ninguno, porque da como meloi bat. Maketon biltzarra. Ni enteratu nahi zoren dela 40 minutu ez. Matematikari izan da horren inguruan ez jakita, es fuerte. Ja, zelotxa. Ez que zentzura jasan dut. Osa, claro. Kortafogo zabekote. Claro. Da txina modun ez eskidala heltzen. Homofobia. Baulan, galdera bezala, uste dut hau normalean amaieran egiten dugula, baina ez aidan ez esan lokurritzen. Normalean egiten dugu galdera bat gure gonbidatuei, dela batetik 10 zenbat, ze portzentai maketil dekozu. Eta, itxoin, ze puntuaino zaren maketa. azaldu behar dizun nola kalkulatzen den hori. Claro, a ber, azaldu. Zure abizenak kontabilizatuz. Hau da Sabinanak egingo lukeen maketo testa. Batzokia errola esaten du. Ondo, sarto, ondo. Nire kaso nahi ez ditut 4 euskalduna, baina 4 leonekoak. Orduan naiz 50 maketo, 50 euskalduna. Ados. Ba, nire izu bezala. Gau nahitu nagoenak ziren Andaluziakoak. Jantzi roiko amarkadako immigrazio hartan Hernanira. Orduan, naiz 50-50 nire hoi. Bueno. Horren baukat, bai. Ondo, orduan dakazu pasea. Jendak ez du espero, jendak uste naizela ez dakitze familiatik etorra izan, baina ez, nire itamunak Andaluziakoak ziren eta arro. Oso ondo. Gora Andaluzia! Gora Andaluzia!
Granadakoak. Ole, Granada! Gero irete Andaluziara ingelesez egiten didate, Egon naiz justu honetan Granadan. Casualidad de la vida. Egon naiz behin ere bizi. Joder. Eta gainera, de hecho, ez daramate oso ondo ingelesa, Ez, gainera hori izan fuertena, egiten nien gaztelaniaz, baina nire gaztelania hain da txarra nire ustez, eta zatela ingelesez, baina gaizki. Eta ni nintzen baina gaztelaniaz egin da, haiek ingelesez, tani. Ados. Ez da baira bat, ea nork esaten duen, nork itxegiten duen txarrako. Hori. Bar, gaztelanean ni txarra eta bestea, ingelesez, bai, Luzi hau nola esaten duan, Nik anentzun nire bizian lehenengo aldiz, nola zen unilingüe terminoa. Unilingüe. Bai, hizkuntza bakarra. Nik entzuna nokan dut arte monolingüe, baina esan horretzen nola baitzela unilingüe. Tani. O sea, personarren rollo, no lo siento, soy unilingüe. Bai. Hola. Bai. No, potente. Eta... Ni de hecho con nintzen... Unicejo eta unilen. Nire ingelesa maia dela nahiko pesimo. Bueno, nahiko... hobetu duzu nahikotxo. Atera dut el first ahora. Oh my god. I'm British now. Elizabeth II eta gero Joseph Paris. De hecho, aurten hori... Erdi maketo erdi giria. Daukat ja pan guztia. Keiko pelor. Ja horrego benidormera, eske. Claro. Eta benidormen normalean joaten gara bertara, baina bueno. Sin más, autobus batera igo ginela, eta igo zen giri bat, eta claro, galdetzen autobuseko gidariari en plan yes please to go to the Alhambra, no sé qué dar, eta ez zuen ulertzen. Eta gainera zen, sorry sir, sorry. Eta claro, zegoen egiten gidarian rollo, el loco de ez dut hitz egiten, ez da enteratuko menagoela. Ez behakingo. Claro, bate hitz egiten eta gidaria. Eta besta? Nirekin ez doa, pero... Eta tera zitzaidan barrutik como, venga Josu, praktikak azten dira. Hori, oso ondo. You need help? Eta ulertu zintuen. Bai, uste da, Osea, bere movida zan, tiket bat erosi zuela beste autobus baterako, eta bere aldera zenia ber, tiket horrekin igual bazen autobus horretara. Baina zen rollo bakarrik bidei bateko tiketa. Orduan esanean, no. No sir. Eta jetxi zen autobus. Eta gizajoa. Ze jatorra izan ziren. Esan zen eguneko edo asteko ekintza hona. Bai. Eman behar diate erresumatuko bisadua, ja naiz prácticamente British. Laiztera hartuko zutea King Charlesekin. Egunen bat behan, nor daki. Baina, bueno, Bueno, prestatu dugu pizka zure inguruan jendeak hobe ezagutzeko, jendeak jakiteko. Prestatuko du, bale, Magi egiten du TikTokak, Twitterren dago, opiniologoa da, baina zer gehiago egin du? Horretarako, egon gara pizkat, stalker lana egiten, eta beratu dugu zure 9.000 Instagrameko argazkien artean. Bata besta baina beagoa. Osea, jo zure nireia izan zen, Josuk esan zen Vogue aldizkariko sekzio bat zala. Normalean, gomidatu bat zukatenean, erakusten zituztela Instagrameko postak. Eta beraiek azaltzen zuten, pues, ikigo nuen posta, ose... Normalean egiten dute, bueno, bai... Tipako minean euka, no sé qué, no sé cuántos. Orduan esan dut, bueno, sartuko gara Mariren Instagramera, a ver, zera Mariren Instagramera. Eta ziginen geisten. Horrela. Eta geisten, eta ni... Abismoan gainera, zure Instagramen ikusten da, bizi izan duzun zure bizitzan rollo, zure evoluzio guztia. Hor konturatu ginen Alemanian bizi izan zen. De repente. Egia da, claro, nire buruan ez duntzen zain TikToker, ez orduan igotzen nun dena, argazki polita igoko dut. Zenbat hizkuntza dakizu? Hizkuntzak alduanak, komunikatu eta dana, 5-6. Joder. Eta beste batzuk, bakizkitu ezakit zertxo tor. Poliglota total. Ez que, ikusi dut nuen be... Itzulpegintza ikasi nuen. Alemanian ez komentatzen, erantzuten zenula jalendia. Nun. Bai, gau. Hori beharko nuke berriro praktikatu gehiago, baina... Holan, dakizun hizkuntzarik arraroena? Gufia. Euskera. Uste dut euskera egiten dugunentzat euskera. Baina, jo que sea, dakizu... Baina ez duzuena espero, bat batean.
baina esan duzu da. La elfiko delako zezer. Eske, nik konlangekin dakat pizkat, ez dakit, ez da oso aldekoa. Esperantoa zaizu gustatzen? Ez, naiz oso haterra esperantoa. Eski esperantoa, berez dago txarto, baina eske nik ikusten duen esperantoa sortu zutela mundu osoa konektatzeko eta bakarri Europako hizkuntzen. Eske, mezkla bat, eta jazta. Da zerbait oso kolonialista, ni kontra, eta gainera, esan nahi, zertarako sortuko dugu hizkuntza berri bat, baitu guren 7.000 hizkuntza munduan. Claro. Bueno, gutxienez ingelesez ez hitz egiteko guztion artean, porque ya hori eta... Bueno, pues hitz egiten jonden euskeraz. Hori da, guztiak euskaraz. Hori da. Opo legoke, Bai. Hola, ya me quito lo de Advance, está listo. Lehen barko zute ega atera, irudikatu, tipo, bondea leien egarekin. Oso baragarri izango ditzat. Oso gazan hori. En plan, aiena Oskar izan behar da. Alemania ez dagozen, euskara. Zerbait. Hori gainera, eski ez dut ulertzen, supotzatu dela, Oskaren gati, baina hemen ingelesez hitz egiten dugunean, nire ustez hitz egiten dugu ingeles ulergarri bat, Bai. Baina ingelesek gaztelera saiatzen direan hitz egiten du super txarto. Baina gu bez ez dugu oso hitz egiten. Dependetzen du, nik entzuna dut jendea ingelesez aritu eta beste hiztunak ingeles dunak zatea barkatu dakit gaztelania, zerbait frantses ez ordu bueno. Hala denak gertatu nire ustez. Lander atera dekozu Instagrama hor. Zelotxa! Hasi naiz hasieratik, Zelotxa! Beraino. Lan handia hartu duzu hori egiteko. Bueno, pues oraintxe bertan galdu ditut guztiak. Eskerrik asko kobertura. Ez que ez dago koberturarik. Oroitzen dugu gaudela mendian galduta. No, badau. Ai, ez da. Abetxe momentutza eta... No, badaukate, tarratzen du bera joaten. Bueno, es que batez ere... Es que justo garrantzitsuenak dira lehenengoak. Lehenengo argazkiak, porque zure aztarna digitala oso ondo zaindu egin duzu. Lehenengo argazkiak ez ziren zure argazkiak, sino ziren pertsona randomen argazkiak eta leku randomen argazkiak. Orduan, gustatzen zait hauzela, 3 argazki batera, oso desberdinak haien artean. Ez dakitza izango da, baina zure personalitatearen mezkla bat. Da reveal 10 urteko Magi. Claro, eski nekan paranoia bat zela ez duela kutsuar ni aurpegia. No, baina gauz, claro. A ver, pero 10 urtekin low-key ondo. Gero gertatu zen da, izan nintzela fun fact, modelo, pare bat urtez, eta orduan nire behar nitula. Hori da beste... En plan, polifacetica, de repente modelo, será mocatriz. Baina ez zer egin edo bikain, bakizu tipo pixkat denetarik. Mocatriz. Hori da. Rolloa. Seguro ez duzu linik sabestu eta dere matean ena cosa zer? Ez dut uste, baina lehengo nuke autotunearekin, espada ere. Baten ebalin badu eusko txakurtzea egin autotunearekin, eta baki abesten eta zerbait egiten, eta nik aldut bakarrik idoiak egitu otoi. Badaukat bat, ni badakit, lehen itzegin dugu eta kapoperra zarela nahikotxo. Bai, ez banintzen. Utsi duzu ja. Renegau egin duzu? Ez, renegau ez baizik eta ja bihurtuela mainstream pasatu nahi zerbaitera. Beste mainstream famatu egia da zuretzat, ez da egin independentia. Badakizu Cool Hunter kontzeptua. Bai, nintzen K-poperarekin Cool Hunter, eta Nicki Minaj autonetun, inork ez auto nionenago. Pizkarri famatu internetarean, dikogu lagun bat, zumorukoa dela. Beti outsider. Baina gure lagune da superbeste, en plan, ezagutzen du talde berri bat, rollo, 10 entzule dituena hilabetero, eta zan du, buah, zelako abestiona, eta no seke... Egun entzuletara masifikatuta, sofamanta bihurtu da, no merece la pena, eta ez entzuten ja, Ya está, bai. Edo gu azten gara entzuten, eta jaztu. Ya está. Ez, hortara ez, baina nintzen tipo pop kulturarekin gehiago. Nire lehenengoa da, erakutsiko dut jendeari zut. Editatuta jarri argazkia. Baina jarri lehenko hor nik ikusteko gero, zein den? Bai, jo, ez da... Ez da kargatzen. Ez da kargatzen handia. Anuzuna da eutxiola ikusteko. Vale. Begin holan. Ai ama, zelotxa. Erakutsi Por la cara, Ferrari de oro. En plan, sin más. Urrezko Ferrari bat, barnatze gracia, porque hori gotzen zuen nire ikastolako lagunak 10 urtekin. Erakutsi. Sí, mazta. Barka ikusileak ez du publiko gehiagin dekogu. Bai. Post hori, egia ahazten duara hori daukara. Gainera hashtagak nola hasian? Gara jarra zuen modan, gara jarra zan cringe, zan en plan hashtag
No. Ferrari. No, Oh my god! Today we just saw in front of Harrods a golden Ferrari. Wow! There was a crown around it and everyone was taking pictures. I was, and I still am, so impressed. And what a surprise! The owner is a Arab rich. Hashtag Ferrari. Dubai promozioa hor bertan. Join. Hashtag Ferrari. Hashtag Golden Ferrari. Hashtag Arab. Hashtag Golden. Hashtag Neighborhoods. Hashtag Harrods. Hashtag Oh my god. Hashtag Too expensive. Eta hashtag rich people. Ez dago nire gustuko ez dakit hemen bazen hashtag luxury. Bai, hashtag luxury. Hashtag luxury. Ba, eskitxera, horrelako gauzak... Claro, eski... Horrelako gauzak dauzkagunok, guztia dauzkagu artxibauta, hor gordeta, edo borra... Eta, claro, guzti ginen berantzen tozen du, baina zer da... Ezi kontua, azte... Baina, kriston polita da, pixkat amnesia bezala, en plan, igotzen dut zerbait, eta azten dut hori godu bara, en plan, hortik urte, eta ez dakit jera ikusiko duela. Zat, ba, jera emago dit pereza gehiagi, tipo, geistea... Galdera bat, jartzen du hemen, I'm still impressed, oraindik harrituta zau. Ba, hori goizan az bai. Kaina, klaro, ulertu dara testu engora, nintzen, 15 urteko, horretan 15 urte uste dut, 15 urteko, One Directioner K-popper bat, zegona obsesionatuta, en plan, mundu anglosaxoiarekin, nahi nuen bizi Londresen, eta... Osea, One Direction eta K-pop, osea, Wattpad zen zure txia, praktikamente, ez? Bueno, Wattpad ez, ikusten Asian fanfiction, zara, en plan, beste zerbait. Bai. Eta, nik ez nun zipeatzen One Directionekoak, osea, ez nun zipeatzen, baina nintzen, osea, entzako zen ametsak jutea Londresera, adin hortan, eta jo nintzen, eta joan jarrotzera oroitza, ez ikusken un guau, eta nintzen, hau ego behar dut instalatzea. Ikaragarria, Ferraria! Osea, ez da Marbellan. Harrods da... Esto no es a Marbella. Ez da ziteken, baina... Ya, real, tío, o sea, da como muy rollo Marbella, hori. Claro, ba, ezen, es que dago Harrods erosizun gara, jartan Katarreko jeke batek, hori jakin, no, hori jan, Arab Rich. Da pixkat, barkatu hau izango da nire kantzelazio posta agian, baina 15 urte nituen, eta... Ba, hori izan 15 urteko buru bat. A ver, segurazki... Bai, oza, ondo da, ez hori seguro zezekan matrikula, nik hori jarri nun banekilako zara jeke bat, seguro. Fuente oficial. Fuente oficial. Eta jarrotze... Iturribide. Ez que jarrotze, zan oso fuerte, oza, entzako ez da, ni donositzik etorrita, txartze jartze eta ikustea, eta luz guzti hori, eta tipo, zeuden nola dira hauek txilabak, en plan eurrezkoak, eta hola, eta nintzen, wow, zer da mundu, wow. Super guai. Osea, garai hartan ezen unesan poko Marina Yer gaur egun, transicionatu duela eta orain arabiarra dala. Ez, hori ere, nire gehiago zen, eske ni urreak eta brilli. Claro, luxury. Luxury, horrek interés. A ver, eske hori zurte zan, eske urte horretan urria eta distira eta... Urreak dio sepa beti eraman da, osea... Bueno, vale. Santutxu dauka un kompro. 2014ko agustuaren bosta. 2014an dituen 15 urte bete berri, eta urrezkoa zana zan, wow, brilli. No, osea, guzti zulargarria dira argazka, baina gira da, horako, como, historia pertsonala ikusta da, como, ba, ikaragarria eta superpolita. Niña rata bat. Erakutsi ondoan zegoena. Ondoan zegoena. Osea, urrengo, oza, justo... Urrengo argazkia, ez? Bai, dala, tipa bat, hile urdinagaz, random, posatzen en plan, sin más. Eta jartzen du, hashtag, Neon Jungle, es que ahora Kriston Tumblr de postan, porque urdina Neon Jungle Summer, hashtag Asami, supongo que Neska hori bai. Hashtag Too Beautiful, hashtag From Another World, hashtag Not Terrestrial. Que vas a día se neuka. From Another World, berbi. Horitan Katy Perryen eragian esati patatzako Eteor kantua. Extraterrestrial. Kanye Westekin. Hostia. Osea, Kanye West normala zenian oraindik. Bai, claro. Ba, hau zen talde bat Neon Jungle entzun duna asko gara jartan, eta hau zen orko taldekide bat, eta ez oso guapa zala. A ver, nik, osea, evidentek eroin da zantzula lol. Ematen du, en plan, ez da apur bat ter modukoa. Pues me echado un poco Karol G. Lehen Karol G hile urdian zeukan. Ez que ya lehen Karol G, no, ez tekot, buru. Kantatzen zonean...
No sé, zer gertatzen. Ya está, bueno. Arrepentiminda lehenengo segunda. Pero venga. Testu inguru honentzako da, garai hartan, balmazian pixkat niñarra eta balmazian pixkat frikia egoten zen ditula zure abeslari Faben argazkiak mentira, claro. Instagram eta bauka testu inguru bat, ez dintzen arraroenari. Claro, es, hombre. Claro. Baina, Ez hau evidentemente... zepaitzen lasai. Badakit. Baina, azten dut, eskera berrien plan, ez da, ostia, hori gonun... Horreniko berena dator. Hori zan maili pentsatzen, esaten, dakat kruzat honetan, evidenteki, ez dut mutilekin egon nahi, en plan, hori zan bisexual awakening, nire. Ondo aukeratuta. Bueno, baina ez dakitzen zan gero lehenengoa. Urrengoa da, beste kapuper bat, normala, aurrekoaren linea berbera, baina eske urrengo argazkia da Amaiur, Euskal Herriko ondare preziatua. Hain ziren, 150 gudari, 5.000-aren aurka Euskal Herria defendatzen. En plan, dira, nire barriko piletzeak. Eta bukatzen Katy Perry, not terrestrial, owned by Richard, Amaiur 1500. Inoiz ezaztua, en plan, literal. Eta eske urrengo argazkia da, mermaids take selfies. Osa, baina segidan, plan, sirenek selfieak hartzen dituzten. Nik uste nuen nintzela oso estetiko hori da nahi gotzen. Gainera jarri zenun, lol.cr.tumblr. Baina, garai horretan oraindik Tumblr ez. Claro, a tope zan Tumblr, a tope. Hashtag way too cool for you. Baina pulba tamen, subibita, ez? Errealitatea zan zela kontrakoa. Claro. Baina, a ver, eske kontua jo nintzen Amaiurrea lehenengo aldiz, eta... Osa, ari naiz oso sentimentala ikustuan, en plan, ikurriña. Bat zera gai hartan zazan en plan, hemen galdu genuen, ni. En plan, dakara Nafarro. 7 balas, horra, roten Amairu. Horregatik, tipo, 15 urteko neskan edabe bat zanaiteke nahi duzun guztia. Roten Amairu. Da, en plan, 15 urteko Euskal Herri baten espektroa, ez? Bai. Dena batean. Bueno, baina guapo da hori, en plan, egitako aldaketa horiek. Osa, ni 15 urterekin jarraitzen duen jolaztena Nintendo. Ez neukan espektro gehiago. Kontua nik hori igotzen nuela Instagramera. Hori nekan Tumblr bat, gainera jarri nuen horitzez ikasen nula nola jarri Tumblraren en plan playlist bat, tipo widget moduko bat, playlist bat ateratzeko Tumblrreko webgunean, hori jatzen dituena astero kanta berri bat, zen nola, zan izan horrible bat gainera nire Tumblrra, tipo, super... naiz estetik eta super intensa. Eta, nik bat zenuen. Bai, ez nik bai, nire webuna zan Raising Diamonds in the Sky, olako zer. Rihanna-gatik, ez? Eta Marina and the Diamonds engatik ere bai, da abeslari bat oso guaia. Soy influencer, ja influencerra izan naizen nuen, osea, ja... Bai, nik uste dut hemen apur bat influencerren zua. Eta hurrengoa ja, gero dago galleta baten argazkia bihotz forma batekin. Oroitzen nahi zorta, zantzan super cookia. Arroza arrautz batekin, sin más, plano batean. Eta ja da hurrengoa da ja zu modelo izaten, osea, kriston saltoa, da, osea... Osea, saldo behar diguzu nola sartu zinen modelaje munduan. Bai. Zaran de repente. 15 urte nituen. Eta nik moda, betianek asko baiatu, tipo, en plan, moda izan da beti nire pasio handietako bat. Eta nire amak esan zidan, nahi baz, oza, hago modeloa, o ezagutuzun agentzia nire amak, norbaiten parte zain zabitzen nola ongi, esan zidan, begira, gara junta ikusi ze modelo balin bazara, gero alko duzortikan moda mundura saltoa egin agen, eta nire, pues, bale. Jorentzan, tipo, pues, batzen oki taia minimo bat, banokan hori, eta, pues, kurtso bat egin nuen, eta gonintzan, bueno, esan zen pixkat, zaren dana, fraudeze, egiten dituen egonean kurtso hortan, egiten duen lana zan de bekari, horren ez duen zerko borratzen. Baina gero egon 2 urte kontatupen, baina, a ber, egin dituen Donosti mailako gauzak. Egin nun gauzak egin zan Balenciaga museoan desfilatu, Kusto Barcelona. Bai, Kusto Barcelona. Da, pixkat desigual moduko marka bat, Barcelonakoa. Rollo Target ingelesok Pixkat bai. Eta hori, tipo 16 urtekin. Que fort. Bai, hasta. Eta gero esan next. Bai, hasta gero zenuen hori. Bai, gainera da. A ver, es que zan, osea... Ako nun asko hitzein ontaz. Baina, kontua, ez zura merezi 80 € egotean 4 hilabete zain.
Osea, hobeto nuken klase partikularrak ematea, esan nahi dut. Así que erabaki nun, ez zera garrantzitsua niretzat izatea modaren parte aktibo lanean, eta eta ingo da moda, pues beste modu batean. Eta kurtson, oza, no por curiosidad, zer ikasten izut? Pues gauza pila bat, irakatsi ziguten nola makillatu, nola desfilatu, nola egin tipo fotosesionetan, tipo angeluak eta hola, modaren historia, modelajeren historia... Horreto kurso. Bai, su curriculum jarrita. Ezakit zertako balio duen, baina ez duek zertako balio duen egia esan. Merezi du, Bakoitza Merezi doka... du. Bueno, ezakit merezi Pero duen. orain euskaltegiko irakaslea, ¿sabes? Orain Pues bai. orain egiten dituztenean anuntziak aekarrako, en plan, posando. Oker, Diccionari de bategas, aditzondoak. okerna da egin dutela iparraekan tipo irakasle berria kontrolatzeko deialdi bat eta ni argazkiak jarri dutela. Ez bakarrik nirea, baina agertzen nahi zarten. En plan, etorri aikara lanera. Hombre, hor nabari dute modelo bat zaukatela. Tenieten We need naiz you. Santutxuko aekako Instagrameko kontuan. Nola gertu zara? Ez, gainera, a traición. A traición nola A izute. traición. Nik idazlanean beti zen nire rollo penkatzen nuen guztia, beti. Eta bi urte egon ostean Euskaltegian JK idazlanak prestatzen, lortu nuen nire lagun batekin batera Bai. azterketa genitza. Gainera, 23 batekin, en plan... Uau! Bai. Eta negoen hain pozik, eske gainera dago como historia bat egin genuen Euskaltegian rollo akelarre bat. Uau! Peio repara, zego zain. Bai. Jarri genuen Esperantzia Graziaren bideo bat, oza, Esperantzia Grazia ez dakit ezagutzen duzan da, Espainia... TikTokerro bat. Espainia, no, ez hori. Ez Esperantzia Grazia TikTokera, sino Esperantzia Grazia nagusia dela de horóskopos. Daukala horoskopo, daka kanal bat horoskopo irakurtzen duna telefonoz. Ez dut sinisten horoskopan, vale? Hau da, como pa aclarar, baina... Eta tarotia. Zen la broma, porque igo zuen bideo bat de vídeo infalible para probar exámenes. Claro. Eta nik esan nion euskaltegiko irakasleari, egin dezakegu hau, eta hola engainditu dezaket idazlana. Eta funtzionatu zuen? Eta hiru bat atera nuen. Ojo, Izten dugu horoskopoan? Baina egin nuen como movida batzu de erosi zuen gainera, eske gainera nire irakasleko, oza, nire aekako irakasla motibatu zen bio bat, eta joan zen supermerkatu erosten unas hojas de laurel, egin genuen como akalarre txiki bat hau bideo bat hortik. Uau, eraguri, altera behar da, bideo hori. Bueno. Gero jarri, postprodukzioa. Baina, movida da, gero, azterketa, oza, bukatzean, nik grabatu nuen rollo nire reakzioa. En plan, de zabaltzen aekako realdean. Reaction! Estatu batuerrek egiten dutenean en plan unibertsitatea ia sartu diren ala ez egituzte bideo familiarekin. Eta gartzen duen en plan, Harvard, waitlist. Edo gender reveal, en plan mitiko esatzen dutela, ikusi du tipo test bat, aurduan test bat pastoran, eta en plan, sorpresa! Bai. Total, grabatu nuela bideoa, eta, gainitu nuen azterria, me volví loco, hau gaueko 12etan, nire familia lotan, bueno, sin más. Eta gero, bideoa, esan nion, bidaliko diot, nire aekako irakasleari, pues, ilusion, tal, eta bidali nion, WhatsAppetik berarentzat modu pribatu batean berak ikusteko. Eta igo zuten! Eta niri baimena eskatu barik derrepente urrengo gunean aekako Santutxuko Instagrameko kontuan nire bideo en plan KANTITU DU! Ai gizako. Hori badago bideo hori orainik. Ezakit ezabatu baduten. Gero bilatuko. Ai, bilatu behar dugu. Gainera eskerrak ematen bideoan Esperantzia Graziari. Oso goofy da nahi esan da, Ja, bazenekar zuk ere zena barnean. Ana performance guztia, en plan... Bazenekar zena zuk ere azkenean, zan marketu irratian. Santutxu aeka ez? Konturi nire itak eramaten du. Izan daiteke. Bueno, hori izan zen nire pika Instagramen. Wow. Ez dut gehiagorik egin. Esta es como cobertura, dígamena. Ez dago, gaudela galduta. Gabe galduta, Pero, Nafarroan. ya, argazkia, sin más. Lehenengoak ziren grazia gehien ematen zuten. Ez que ikusi genuen autoa, leurdineko tipa eta maiur, eta pues, no, baina gero, konturatu ginen Instagramen egon zinela bizitzen Alemanian. Bai, egon naiz bi aldiz bizitzen Alemanian. Baina zenbat urte, ez? Guztira urte eta erdik. Bueno, pentsatzen un gehiago, bale. Ez, a ber, lehenengo egin Erasmusa.
Dala, itzulpegintza ikasi balin baduzu ulertuko nauzue, hemen doratek ulertuko nau, baina gaude pixkat bideratuak egitera Erasmusa nahiko goiz itzulpegintzan, eta gainera erabaki behar dugu beti hizkuntza ikasten dugun herrialde ikasten dugun hizkuntza da, herrialdera joan gara. Eta orduan Alemaniara joan nintzen, praktikatzera alemana 6 hilabetez. Hori lehenengo aldiz, eta gero, amaitu nuen itzulpegintza eta beste behin itzulpegintzako ikasle askok bezala ulertuko. Ez dakit hemenkoak ulertuko nagoen edo ez, baina ez dakit zer egin ere biziarekin, beraz eskatuko dut ministerioko beka joateko kanpora gaztelania irakastera. Asistente izateko, ingen duela nire karrerako erdiak hori. Eta hori jortzen berri Alemaniara. Alemaniako hiri oso random antatzela Saarbrücken. Ez dakit hori zaiten historiako klasetan, Bigarren Mundu Gerra eta gero, Renania eta Sarre, zantzela Frantziarekin hor nintzen bizitzen. Ja ezan Frantzia. Horatzen naiz Waterloo, baina... Alsace eta Lorena, beba. Alsace eta Lorena, ondoan. Bale. Izan zen Frantziaren kolonia bat, literal, pare bat urtez egon nintzen tokia, beraz, han egon nintzen, ikasturte bat. COVID garaian gainera. Ze sortona. Dela zegoen itxia, beraz, alun egin. Bueno, gero gauzak egin genituen, tipo, festa klandestinoak, garbigailuen gela, eta horako gauzak, baina... Grabatuta dago, Alemania, en plan, Bundesministerio... Esan un Merkel, baina ya no. Ez, oina Merz. Merz, kom nicht. Ja, esen Merkel dau. Apur bat... Parkinson deko edo, ez dakiz zer. Ez dakit, nago azken berrietan Merkeli buruz. Homenaje bat egin zioten eta... plan, jantzien paper bat ematea eta no reakzionaba. Zan apur bat Biden modun. Biden! Zer matu urte ditu Merkelek. Zarra izango da. Bai, ja nagusia da. Gala Biden modun, que galdetu zioten ez dakiz zer bilburut esan zion. Izoskia gozo dago. Biden erozin bideo egia esan zola garria. Zertzan bera, juten beste aldera. Pum, hola. Ai, isa, joan. No, es que estatu batuetako presidentak dira danak bastante personajes. Katxikos esango zen nuke. Orokorrean. Ez, hori esateko da más kategoria. Gainera gutxitz egiten da Bill Clinton buruz. Que zen kriston movida. Porque harrapatu, o sea, Mónica Lewinsky, bai. O sea, porque claro, o sea, berak eukizu una aventura bat sekretaria batik. Bai, Mónica Lewinsky. Eta galdetu zioten, porque ya rumoreak zeuden eta berak esan zuen, ez zuela sexurik euki berarekin. Baina gero, como que atera sentipa testifikatzen baiz. Eta claro, perjurio egitea estatu batutan, oza, gezurra esatea, impeachment egin aldizut, oza, bota zaituzte. Ordu, negozen debate bat esaten ez, egin zidan, nola zaten du Jon Arretxek? Supaldia. Supaldia. Supaldia zon, baina supaldia ez da sexu eukitzen. Entonces, eukizuten estatuko estatu eztabaida bat. Mormoiako esala. Eta terrible, eta en plan akusazioak ekarri zuen Bill Clintonen kantzoncillo zati bat demostratzeko. No. Kriston locura. Nola erortzen zaizu kantzoncillo zati bat. Porque, claro, zitun zantzuak. Claro, oza, a ver, gero, egin behar duzu, algo eratzen bali mazera, estatuko presidente batekin gorde baretuzu frogak zure alde. Claro. Eres kaltzontxilloak. Bai, claro. Ez dakiz ezen baina, claro, baina gustatzen zitzaidan en plan, estatuko debate izatia supaldia da sexua, bai ala, preliminadak alde edo kontra, ¿sabes? Claro. State discourse. Claro. Hori da pa Culebrón, Bai. Osa da, Espaian bezala, nola zen... Lo Serrano. Ez. Nada, Gürtel, ez. Karina. Juan Carlos, Corina edo Karina. Ez, nola zen la vedet. Bárbara Rey. Beste eukiditu ya. Amanteak toki guztizan. Txoraino te da berrio, atera direla argazki gehiago, no sé qué, hostias, osa... Argi dagona da, ez dara aspertu. Estrogenoak sartzen zizkioten lasaitzeko, apenas zen mitiko pilare, jodara tipo bat poliziakoak egazten da gauzak likatzen. Eta zezan, bueno, pues hasi ginen apur bat estrogenoak sartzen ia kontrolatzeko, porque nahiko... Libido gehiagin zortzen. Bai. Bazen ekiten bazegoela Marbellan, tipo eskultura busto bat Juan Carlos lehenengo erregeari, tipo plaza erdian, udaletxe plaza erdian dago Juan Carlos erregearen busto bat.
Eta oso ondo jarrita. Eta oso ondo jarrita. Eta zen fantasia. Hotzarren dago Leninen bat. Ja, jomer naiz. Urrengo amada Bilbora, jomer naiz, eta egin turismo eta ikusi Eta Lenin. Gainera super goofy, oza da, como super, en plan, dau plaza bat, eta nik ez nekien. Kutsa baten sartuta dago Lenino. Lehenen burua. gainera nik Labur bat, ez nekien horren existentziaz, baina de repente nagoen kotxeko praktikak egiten Otxarritik, eta de repente, ostras, Lenin. Ostras, Lenin. Aitatxo. Claro, aitatxo. Da aitatxo Lenin. San Franciscon dago Flemingen estatua bat. Fleming da antibiotikoak sortzen. Lenin hobeto. Lenin askoz hobeto. Baina hori Fleming gustut jarri zutela, porque, claro, San Franciscon gauza asko gertatzen dira, bale? Baina horien artean prostituzioa egon izan da. Eta beraiek eskatu dizuten Fleming jartzia, porque, claro, antibiotikoei esker, pues, haien hiltzetasak edo heriotxatasak jaitsin zirela. Hori, eske Mundu mailan dauz estatu batzu super randomak, errazei super como curiosen gatik. Badakizue hori boskatu daitekela, ezta? Abe. En plan, Zuk uste duzue, Probablemente gertatzen dela arrebes, en plan, hemen dago estatuaren Andrew bat. Flemingen estatua bat, eta gero Cincinnatin dago Rupert Ordorikaren estatua bat. Ai ama izango zen aiona, Rupert Ordorika hor, Baina, bere... Ez daki patillekin, sabes? Patilla Beste hirietan ez daki, baina Kortxoa. behintzat Bilboko udalak urtero zabal ikusten du como, formulario bat, eta zuk boskatu dezakezu zertan gustatuko litzaizuken haien presupuestoak gastatzea. Droga. Gero, ziurazki ez da betetxe, baina dau como diru kopuru bat, baina ja ematen dizute zerrenda bat, ezin duzu zuk idatzi, eta jartzen, eta ateratzen zezu, zer nahi duzu, atxurin ipintea, nola da, jardin vertikal bat, nahi duzu estatua bat, ez daki den orean indautxun, orduan zu boskatzen duzu dituzu, ez dakit zenbat euro, ematen dizute 300.000 euro, eta orduan aukeratzen duzu ze gauza nahi dituzun eraikitzea. Zegoai demokrazia, ez? Baina gero, Zegoai demokrazia. nik Formulario bat Googleekoa. urte baten bete nuen, ni boskatu nuen por jardin vertikal. Babiloniakoak bezala. Ni nahi nuen un jardin vertikal atxurin. Ez que, Atxurin gainera, oza. Baina eski ezak izaten vertikal. Babiloniako jardinak, baina hobeto. Baina beto. Eta gauz, 2008an, eta ez daukat ni jardin vertikalina. Esan barruzuz, ni zergak nora doaz. Jarriate- Demokrazia, ostia. Jarriate txakur parke bat. Aburto. Jardin vertikal atxurin, orain, venga. Eta ardatzea, teknoa, baita. Tekno azten agustian eta jardin vertikal. Zinina ez, oza... Crowdfunding bat sortuko dugu. Bai, beharrezko da. Bai, zure tristezia eta pena alko dugu asetu, hola. Ez que gainera como curioso, en plan... Nola... ureztatzen duzu jardin vertikal bat? Dronekin. Claro, zu mangera batekin ematen badiozu ura erortzen da, gravitatea da, orduan... Claro, baina jardina dago, Euria. osea, jardina ez dago hola, jardina dago hola, ez? Aspersura No, jartzen dituzu vertikal. gorako, ez? Jardin vertikal da, roi hormaren kontra. Vale, hormaren... Jardin vertikal. Osea, Gasteizen nago modua. Orduan nola Poltsorro bat, Porque cada ura erortzen bada... Ba, ez dakit bago ingeniero bat, hemen baina alko zen dukete sortu sistema bat, tipo tuberia barnean, tipo ura sartzeko eta ez dugu ikusten, tipo invisible. Oza, hori Bilboko udalerako presupuesto. 300.000 euro idan zesartzen. Baina, bueno, sin más, nire fantasiak. Poco más. Jardin vertikala, mesedez. Ez dakit zenbat daramagun. Na, ondo goaz. Denbora ondo goaz, no? Bai. Ba, bueno, ez dakit, oza, gure plana edo amaierako plana zen be publikoa dekogunez. Zuek. Publiko dekogunez ez dakit, en plan rollo, egin zeo zer publikoarekin. Baina ez dugu ezer pentsatu. Claro, esan agunez improvisauta, etorri zarete. Pasatzea dela korrika, hemendik. Horak mugitzen dira. Orduan, Ez dugu ezer pentsatu publikoarekin, beraz zeo zer pentsatu edukiko. Hori da, gutxinez deko hemen, ez 3 buru, 4 buru. Kancerbero ez, gehiago. Hori da, asko zobe, jode. Orduan, egin dezakegu... Bueno, azaldu dezakegu, adibidez, harin. Ia ber, zer deditxo zuen. Zergatik gauzen hemen galduta, hemen Nafarroan. Eta gero, egin dezakegu gure publikoari galdetu,
zenbat esentzia maketil dekoten. Bai, bakoitzak jun pentsatzen orduan, ez? Hori da. Joan badazpada pentsatzen. Neurtu. Zuen sortzi abizenak badakizkizue, edo gehiago badakizkizue hobeto. Claro, esan izena, Ez duzu zertasun abizenak esan behar. izena, gizarte segurantzako zenbak. Kreditu txartela. Kreditu txartela, Piña. Piña. Atzeko hiru zifrak, Atzeko hiru zifrak, hori da. eta iraungitze data. Hori zango gaina. Eta horrekin nahiko. Eta horrekin nahiko, ez da bat eskatzen. Hori pentsatzen duten bitartean, zertan etorri zertan gauz hemen. Galdera oso ona da. Bai. Ze hori da gainera gure gauza honen kontua, zergatik gaude hemen. Eta kigo ongi gaude. Udalekutan. Torri gara, galdera etzan gainera amaitzerakoan sinisten genuen jainkoan ala ez. Egia da, bihar galetu beharko dizuetea. Ez que gauz, orain YouTubeen hau ikusten zauzien ontzat, gauz bazkaltzen, afaltzen eta gozaltzen, Elisa batean. Bedeinkatzen dugu maia. Dainkorekin guztiz konektauta. Eta gauz de retiro espiritual ez dako golako koberturarik. Hori. Irudikatu zer dan, ezin noera, zera TikTokak ikusten. Pentsatu. Ia ezin ezkoa lo egia. Osa, dopamina... Nago, dopamina guztia reseteatzen egun hauetan. Zertan, nire. En plan, pantalla, que non daude. O sea, de hecho, hola como fun fact. Fun fact. Lander Martínez Irurok, o sea, gobiatu zigutenean ona etortzen. De hecho, zuri esker gauz hemen, o sea, zuk esan zen nigulako ia berpartean hartu nahi ba genuen hemen, no sé qué. Eta guzti genuen, hemen egingo genuela rollo itxaldi bat. Bueno, azkenean egiten Ari gara. O sea, ni uste nuen hau izango zala Row festival bat. Pero zu pentsau que guk ez genekin ez da non zan, zuk esan zen igun? Nik esan... Baionan zala! Por la cara! Bi hor dutxo gara bera. De hecho ya nire gurasi, Baiona nio gara zelo pasa. O sea, duke como información super arrada. Baina nik asmatutakoa, o sea... Bai. Daukagu, topagune bat Baionan, festival bat izango dala. Egongo dira, ekintza desberdinak, eta gu eman marko dugu itzaldi bat publikoa. Milaka pertsonak etorriko dira. Claro, Martín zegoen raiautan. Bako atxela, prácticamente. Jende askoren aurrean emate itzaldi bat, eta tigu Martín, ondo gongo garela, eta bai, ez da. Eta batu ginen aztelenean irurok, en plan, venga ba, prestatu barko dugu, maketa, en plan, ez gara joan gorrak, gidoirik gabe, publiko esango dugu. Eta, karo, ez genekien, zeren, porque euskal topagune bat zenez, agian gai bat ipiniko ziguten edo lako zer. Baina ez genekien zein zen gai, orduan esan genuen, baituko diogu leire antolatzaira dara, eta baituko diogu ber zein den gaia. Eta ditu genioen, en plan, hau leire, mira, goz hemen prestatzen asteburu honetako saioa, eta jakiteko ja ber zein den asteburu honetako gaia. Eta leire... Oitxe esan zan, leire, ez. Ez duzu ezer prestatu. Esto no izan zan, porque... Prestatuenak. Osea, gelditu ginen. Ni konfundentu nintzen eta benin pentsatzen un presentzialki gelditu ginela, eta zan... Nio nintzen bere etxera, ni nengoen bere etxean eta bera online. Eta zan, en plan, bosboragailutik Martínez... Altabozarekin Martínez Eta Martín zegoen nahiko boskatuta de nola etxe egingo dugu ez dakizen bat jeren aurrean, nik gauza nekin jantzita, no seke, eta de repente, claro, deitzen dio leireri eta zaten, no, ez duzu ezer egin behar, no seke. No, ya leire esan dugu, bueno, zeo zer nebe duzu prestatu, aurrera. Hemen gaude. Eta jo, no, ez da behar, lasa. Eta de repente, mosten du, eta azten da Martín. Aiza zan kamera etxan baina bai, kantatu zan. Sí, itxaron nun. Eta ez que gainera, pues, borageldutik petatzen ari zan audioa. Bueno, es que gainera, atxo, bidea hau egiten, embra, porque ona eltseko gurutzatu behar izan dugu. Mordor, eskedan. Bidean geudenean, Martina aldotxe du, zenbat uste duzu egongo garela? Eta nik, gonintzen biratzen aterpetxeko webgunean eta ditu maximo 60 pertsona. Seguro gorarte gongo dara, 60 bat minimo. Eta batek lurrean ingo duro. Claro. Nire hau izango zara rollo, topagune rollo, pues,
topagune gigante bat, irurogeta egingo dugulo, aterpetxo meia besteak ez. Besteak egingo dute edo... Etorriko direna, egun pasa. Porque, claro, gure buruan Iruñatik 20 minutura zegoen. Bilbotik Barakaldora joatea. Claro, ondoan. Beste, nire inventatu dudan beste osa bat. De repente saltzen gara Zangosako koto de caza. Aragoi? Aragoia. Gero, Zangosako koto de caza. Eta sartzen gara, nola da? Moriones herrira eta guk. Non gauz. Ja guztik alda, non gauz. No, gainera, eske, esan nien nengoen Google Mapsakan. Eta ikusten nun, claro, esan, Sangüesa gazteleraz eta gero Sangüesa. Pero ni pentsatzen nun zala en plan, Sangüesa, koma, Zaragoza. Eta claro, eta de repente ikusten porque muga hurbil dago. Esaten, tú, que Aragoira pasa nahi gabe, en plan, no sé. Porque ya erratuta, es que ya erratuta behin. Esaten duenean, pasa gara ahora, Lander, me cago en todo, berriro galdu garen, no sé qué. Hostia, es que ona bidea... Road trip super Eta gero, intenso. Morionesen erratu nintzen berriro eta sartu ginen herrian. En plan, kostetan. Eta de fondo tapetareturia. Bai, Compostelako erromesa. Fonduan. Remix edo ez remix? Ez remix. Traditional vibes. Ikusten da? Bai, tradicionalismo. Tradicionalismoa. Jainkoa eta... Bueno, hori, La gizarra. Bai. Eta ona etorri gara, baina zertan etorri gara. Ni etorri naiz? Ez dugu esan zeri buruzten. Topagunea. Ez que dago zeri buruz edo bai. Euskararen, militantzaren topagunea. Ole! Arantxatuko gara, baina hori gara zatean. Hori da, sortuko dugu hemendik batua berri bat, hori da. Atxe bari! Hori da gure asmo sekretu. Batua brain rot. Claro. Bai, prozesuan gauz, itxoin pizka bat, hau kudatu bat dugula. Aterako dugu eskuliburu bat lasai egon, pazientzia euki. Lehenko iko dugu jokoa partxeak hasiko gara. Osa, aterako dugu early access dana, en plan, lehenko hasierako eta gero hasiko gara. Patron. Egunerak eta, en plan... Open source. Aztelen ero egunerak eta... Euskera open source! Nahi honak aldatzeko nahi donde está. Ya está, bai, zatzez aldatzen duzu. Eta ya está. Aztelenero, gaur, atxeak enduin dugu. Bilboko udaleko Google Forms bezala, proposamenak onartzen ditugu. Eta, en plan, huts legalak badaude edo, pues jartzen dugu FAQ, oza, frequently asked questions, zati bat, gero baloratu lau izarrekin edo bost. Euskaltzaindia zure garaia amaitu. Gero, en plan, egunerak eta baino lehen, hartze ditugu jende batzuk, eta azten gara hitz egiten urrengo eguneraketarekin, en plan, beta tester moduen. Beta, probatzeko, hamsterrak, bai, ensaio kliniko, bai. Zazpi probintxetatik hartu ditugu. Kontrol zatia, Hori da. eta bestia, eta ber, si... Lehen esperantoari mierda sartzen eta orain gu Euskal... Euskal Esperanto, sortu. No, gainera ingo dugu full bizkaiera bakarrik. Berban, mundu guztia, en plan, superkolonialista, en plan... Bizkaiera batua da. Bizkaiera bai. Treviño, bai, ya está. Itzurko zate, jatorri eta batera Gasteizan jatorria, Gasteizen egingo da horon egoitza nagusia. Egin daiteke. Sestaun. Sestaun, pitxon badago pixkaturrun. Diskoteka baten algo. Jarri daiteke La Bene ondoa. Urrengo topagune La Bene, venga! El Jonan de Barakarekin. Ba, hori da. Bueno, proposamen bezana hori luzatzen Hori da. Orduan, stay tuned. Bueno, saio honekin ja bukatzeko, nahi izatekotan gure ikusle maiteok, esan dezakezue zenbat gen maketo dituzuen zuengan. Ez dakit guztiok nahi zuen kameran atera. Izena eta edo zoazte, historia sarie bat banan, jarri hemen erdian, eta beitu, tipo, jesarri eta esan. Euneko 75. Eta horrengoa! Hori da. Eta horrela banan. Edo, bueno, espitzuan notazioa zuen. Eta bizene, eta listo, bueno, mugitu nahi izteken kamerarekin, oza, ez... Bueno, bai. Hemen apur bat bai, dokukrimenetan testiguak entrevistatzen dituztenean, beti aurreko, en plan, bideo guztien dutela hasierakoan eta ikusten nola izantzen diren, eta
Bueno, ni Josebaren nahi. Adare, tipo, atzerregia. Movida da, zuen sortxea bizenak dakizkizue. Bai. Vale, aietatik... Dakizuenak, vamos. Dakizuenak hori berdin du. Aietatik zenbat diren euskal jatorrikoak eta zenbat ez. Portzentaia. Orduan, nire kasuan esan dudan bezala 4 euskaldunak dira, baina 4 dira leonekoak. Orduan, naiz 150 maketo. Nirea be, nirea da laurden bat Valladolid, laurden bat Burgos eta beste herria hemengoa. Let's go. Gora ziko da. Bezala ronda. Egiten du ronda. Hasiko gara, venga ba. Orkesta ronda. Orkesta. Izenak, tutti frutti. Ba, nik ez dakizkin irabiltzenak. Osa, bai, lehendabizikok bai, baina ez dakit, baina dakit. Osa, Aitona Soriakoa zen, orduan laurden bat, baukat maketo. Vale. Oso ondo! Eta, claro, movida da, makete horretera etortzeko eduki behar duzula minimo portzentai bat maketila. Osa, 100 ez ditugu... Nau absorbitzen dugu. Vale. Nik behar izita bizen bastante, baina lehenengo zortziak hartuta, nire nahi zeuneko 24. 124 makete. Osea, 125. Ah, super zehatza. Vale. Maketo lau. Nik lehenengo sortzira ibaitz eta batik ez da kanpotarra. Zadanak euskaldunak? Ai, 0%. Triste. Baina rollito endogamiko bat dakat, ze bi bazterretxea dakat, bata lehenengoku eta besti 7garrena. Bueno. Gustatzen zaigu ese rollo Los Serrano. Claro. Nik ezagutzen ditudanen artean, denak euskal egitajak dira ere. Hola! Bai, provintzia desberdinetakoak, 4 aizetakoak. Bueno, Salbatzen du. bueno, bai. Ni 125 Extremadurakoa. Vale. Esa maquetilla. Ni eureko 60-70 Aragoi. Top maquetil. Nik danak euskaldunik. Danak euskal. Bueno, eta orde bat bizkaitarra badauke, etorren da. Kuela. A ver, mendik. Nik, 150 baina nik barruti sentitzen naiz vikingo. Osa, nik esango nuke, bai, maketoa naiz. Vale. Onge etorriak dira vikingo. Mendik? Vale, nik 125 Malagakoa. Malagakoa. Ok. Ez dugu esan 0 binakaunak ez duen da. Nik oso sozialista neukan partio. Hori maketo ezaren Oiga, ba. Bestela 0 uste. Vale. Bueno, ya sozialistarekin adekozu ya. Eta mendik? Nik 0. 0. 0. Oraindik aukera dekozu eraldatzeko. Bueno, ba, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko guztioi. Vale, ba, agurtuko dugu saioa. Eta... Horrain iritsi. Galdetu aldiogu berari. Teki. Ostra, ondo dabil, Gora, Nafarroako somorroak. Bueno, ba onarte gaurko maketo basati hau, bueno, basati. Maketo basatia. Maketo basatia, gauzarako basoa, bueno, listo. Así que, bueno, eskerrik asko onartxatik gonbidapena. Espero dugu etorkizun hurbil batean eta ez urrun batean berriz ere errepikatu nahi izatea, honetortza. Bai, gainera nahi dut txapeloi lortu beraz, mi esker izategatik hemen Maketo Survivor hontan. Gogoratu txapela lortzeko turi barzara 3 aldiz Maketo erratira. Etorriko naiz. Vale. To be continued. Hori da. Eta eskerrik asko bezuei. Eta urrengo Maketo erratia ez dakigu noiz izango den, baina eskerrik asko ikustatik saio hau. Así que agur!